eukalitun relatue. Oda, zelan heldu zan, zeitzik heldu zan, zelan implanta zan, zelan emon zan basuen aldaketa hori, ez da? Adibidez gure adinekuek ez du bizi izan hori, guk eukalitu bezetu duz beti, orduen aldaketa hori interesatezazten ikustie, eta gero apurbet hausnartzie gaur egungo krisi hori dakuna eukaliptugaz, ez da? Bera oso landare ekoizlea da, oso produktibue da, bai horrek galera bat sortzen dauz gure gizartien, gure basuetan, gure basegintza ereduetan, eta sobretodo ez dago egonkortasunik bermatzen. Dauen gatazka guzti hori antzerki baten txertatzi. Lantzeko, eta herritarrak parte hartzie sormen prozesu horretan, gainera gure kasun gaize bera, pilpilin dauen gai bat izen eran, horrek gaize sozializetako aukeri moten dago. Lea Ibarra osatzen dugun herrizioen artin elkarlana sustatzeko, eta bestetik proposatu zuen gaizen artin interesgarriek zin herrien zabaltzeko edo herrien eztabaidak sortzeko gai konkretuei buruz. Nintzen bitxiena, nire hemen hauan antxezle modun, nire antxetik nator. Antxeta bizan da beste mundu bat aurkitzeana, gauzak egiteko, nola esploratu ideia, nola bildu informazioa, nola gorpuztu informazio hori, eta nintzat hori da zebait oso berria, izuare gustatzen ere jatana. Nik uste dut euskera zeitzen dan kultur sormenak bida bela normalien oinarte eukitzen dabena baino urestatze askoz begeiz jau, ez? Eta zentzu horretan udalbiltzan ekimen hau uste dut oso egokize dela.